Kaixo lagunak, zer moduz? Aste honetako atalean nola ikusi ditugun Danel eta June, eh? Orain zer eta youtuber arrakastatsuak direla pentsatzen dute. Beste aldean aldiz, maili daukagu, erabat lur jota. Beno ba, bi egoera eta bi abesti berri. Ezagutu nahi? Bat bi hiru lau, guazen! Nola sartu diren Danel eta June igerilekura, eh? Euren resetatu YouTube kanalak 10.000 follower lortu dituela eta arro-arro sartu dira. Eta noski, bajarrera hori euren lagunak ez dute denek hain ongi ulertu. Amets handiegia egin dute, agian amets prefabrikatu egia. Prefabrikatutako ametxe. Oso gaur egungoa dirudien kantua, baino ia 30 urte bete dituen disko batetik atera dugu. Eta norena da? Ba, Ertzainak taldearena. Eta aurreko atal batean ere aipatu genizuen bezala euskal rock erradikalaren mugimendu horretan ezinbesteko banda horietako bat izan zen. Bueno, ba, disko horretan bertan bazegoen kantu oso ezagun bat, taldearen ereserkia bihurtu zena. Aitormena, ez dira betiko garaionenak, kogoratzen duzu, ez da? Ba, pentsa, gaztean, 1980-ko martxoaren 21-ean, lehendabiziko aldiz jarri zen kantua aitormena izan zen. Ba, disko horretan bertan, amets prefabrikatuak izeneko hau ere bazegoen eta oso ezagun egin zen. Prefabrikatutako ametxetan, estadistikaren zeruan, oroplatea ikio izan da, konsumoaren beria. Eta aste honetan ezagutu dugun beste kantuetako batean, Maili izan da protagonista, ez da oso momentu ona pasatzen ari, denek jakindutelako bere aitarena eta bera oso triste zulo batean sartzen ari dela sentitzen du. Ikusi momentua. Zuloan, barneratzean, sarritan zaila da, argia ikustea. Ai, Maili, ze triste, eh? Zuloan erabat sartuta. Ba, justu kantu hau Azpeitiko banda baten kanturik ezagunena da. Ezinean dira beraiek eta 2005-2006 horretan kantu honekin batez ere sekulako arrakasta lortu zuten. Pentsa, beraiek aitortua da, kantu horren aurretik 10 lagunentzat soilik kontzertu bat eman izan dutela. Eta ondoren, baita ere Euskadi Gazteak hainbestetan euren kantua jarri ondoren, ba urte hartako Sani Naziotan, alegia uztailaren 31-an, Herria lepo eta plaza lepo egin zutela. Ze gauza interesgarriak entzun ditugun aste honetako atalean, eh? Ta zuen playlista zer moduz doa? Aste honetan beste bi talde gehitu ditzakezue, alde batetik Ertzainak eta bestetik Ezinean. Datorren astean gehiago, ondo izan, aio! Gaztea!